Hau Patxomin, arratsaldeon. Eseri lasai, Txomin. Txomin, esan dugu, ez da, zu orain Lehorrean zaude, baina aste artean zoazela itxasora. Bai. Zenba denborarako? Ba, 3:30. Normal badu 3:30, bai. Eta nora zoaz? Bueno, guk esaten dugu Eskozire guzela, baina hor Eskozin oesteko alderdixan dan itxasotan biltzengaz, bai. Beraz, Eskoziatik gorago dago itxaso hori, Bai, ez da? noroesteko alderdixan, justo, bai, Eskozi norteko, hor, bai, Atlantiko. Bedera hitz egingo dugu itxaso hortaz zurekin, baina guazen hasierara, Txomin, zu noiz hasi zinen arrantzan, nola hasi zinen arrantzan? Ni lehenengo aldiz 16 urteaz hasi nintzen atunetan, hemen bajurako txalopetan. Lehenengo ni estuxaten ebien, teoria elektronika etxen eguan, baina, nahiko alpertxu nitxan da estuxateko gogo gitxikin, da azkanin junitxan horra atuneta eta engantxa ez da bizkat. 3 lau jonginan, nahiko ondo pasan eban, egiz esan da, bai, uda guztien eban da, eta desidin eban eskoli lagatit, gero junitxan eskola tituluk atateko itxosakot da onarte. Eta gero 2001an joan zinen lehen aldiz, Rokal ingurura, ez da? Orain aipatu dugun Eskozia ipar mendebalde inguru hartara. Bai. Gogoratzen duzu zure lehen joan aldia, lehen bidaia? Bueno, bai, akordaten az, bai, bizka bai, akordaten az, bai. Eta zer sentitzen da, lehen aldiz joaten zaren arain urrutira? Bueno, lehenengoko aldiz, ni nahiko keskatute junitxan, ze txalopa barrix esan da lehenengoko bidarren mozten oportunidade izango patroi juteko, eta, nixun bizkat nervixukin ez, baina, aurretik eneba mare bat beste txalopa baten, ikusteko bizkate gure txalopi preparateko, eta emozkoen aukerit, abante. Eta zer arrantzatzen da han? Legatza, sapu, oiarra, gero maruki eta lotzi, sigali ja gitxi, ja bajata da, kapturak asko bajadi, baina, logarrain. Patxi kontatu digu pixkatxo bat ternuako urak nolakoak diren? Nolakoak dira Rokaleko urak? Nahiko antzeak upentzaren donik, pasak Rokalen olako horren beste hotzik ez da huetxen. Guk hartzen dugu ure ez da olako hotza, da orduan guk kongela honek kontadabena, Patxi kontadabena kongela eta horrek guk hori ez dugu hotza ukitzen dugu, handixe, baina ez du pentsaten zerotik asko bajaten dana. Eta han ere denborale handiak izaten dira, Txomin? Bai, hori bai. Hori ni pentsatzen negua gogorra han ere, ez da? Bai, negu oso gogorra da, eta gero uda barrixe eta udi, pasabli, baina horbe bai, horbe tarteka etorten diz temporala bai. Baina negun ja, konstanti zaten da praktikamente, orduan. Joan Bidegain Ondarroarrak dokumental bat egina du Rokal izenekoa, eta irudiak ikusgarria dira, ikusiko ditugu? Begira, hortxe, Rokal. Txomin, zuk dokumental horretan parte hartu zenuen, benetan harrigarria da soinua, olatuak, itxasuntzia nola ibiltzen den, nola okertzen den, Bai. Intxaur oskol bat bezala, ez da? Bai. Beldurrik? Beldurraz basuz, ez tozu, ez du pentsaden aguantako zendukenik denpora asko.
errespeto handixe eta momentu batzutan igual ukitzezu pizkate olako tensiñoi pizka gehitxua, baina bildurbe ezin zege barrun bildurraz ibili bestelanik txarto, ez enduke aguantako horre kampaina bat, edo... Egunero bildurrak bizitzerik ez dago, ez da? Ez. Errespetu bai, eta momento puntualetan susto bat esango, ikutzen da bai. Zuk 2005ean daukazu gogoan horrelako denborale txar bat pasatu izana? Bai, bueno, temporala txarrak nahikotan pasatu, baina bat egon zan parte eskala before amabi, urakan ditzen da hori, haizeak eta guazen olatupe, 15 metro arteko olatuk eta emorteman partik. Gu horregon ginean, geute hau txalopi legorpe, biok egon ginean hor Santakilda isla txiki batzutaz hor, deshabitata da zenak, da horregon ginean resguardun esango, 3 egun egon ginean, isla txiki xatit, haizea eta olatu ez hor hainbeste, porque baina hortik kanpoa 15 metro olatuko bazen. Da, 3 egunin egon ginean nahiko tensioen, tensioen zango. Begira, ez da, itxasoari begira ea pixka lasaitzen zen? Bai, pixkak eskatute bai. Zan du, asteartean... Pasateko desiaten. Bai, ez da, eta pasaziren eskerrak. Asteartean zoaz, itxasora, marmarez ontzian, ez da? Zein izango da zure lana, ontzi horretan? Ninaz bertako patroi. Patroia zerazu? Bai. Ardura ondia? Bai, ardura guztia, praktikamente bai. Han ingelesa hitz egiten duzute? Beste txalopakin? Bai? Ez, praktikamente ez du. Tortema da, gertazku behin, beste txalopa batzuk ibiltzen dizenak, igual, baina ez, guk ez dugu konversazio iriko lanik ikutzen. Igual, puntualmente, maniobra baten, gero portun behitzen dugu beste, baina gauza gitxi, ez gaz, lo justo, vamos. Eta 3 hilabete terdirako esan duzu, ez da? 100 bat egun pasako dituzue gutxi gora beran, luzea egiten da? Bai. Bat ez da horretara hoitzen? Bai, nahiko luze itzen da, bai. Da, gero hueldixak eta laguntzen badab eta arrantzi ondo bat dute, bizkat hobeto eruten da, baina gauzi hueldixak eta gauzi bizkat hori bara, egune pasaten kostatzen da, bai. Hor zer gertatzen da, lehorrean zaudenean itxasoa faltan botatzen dela eta itxasoan zaudenean lehorra faltan botatzen dela? Nire gazun ez pentsa, Ez? Zu lehorrean guztora zaude? Ni lehorri nazenin, ez dut egitzen itxasoa juteko... Ez? Vamos, enduzatea ez bez, baina,